Bueno, azkenean, materialen garapena ikerkuntza aldetik da gure enpresetako lehiakortasunari begire ba, guztiz puntu eta erronka oso importantea. Guk hemen lortuten duguna da, konposita erabiliketa ba, kotxeetan sartutea material berriztasun nagalden aldetik, ba, zuntxak eta lortuteguna da kotxen emisio eta oran murriztu. Orduen hemen Euskadi mailan dekogu zen ikerketa zentroak eta unibertsitateak ba, ematen dozkuena da enpresei begire ba, lehiakortasuna. Lehiakortasuna zedeku jende gazte asko aditue, bai atxerrien trebatu indirezenak eta bai hemen gure ingurunean, eta orduen bermatuz haien sarrera enpresetan lortuko gona da emetik eta betik aurrera gero eta gehiago ikustea ba, gurean, gure artean olako ba, erronka teknologikoaren ekoizpena. Eta segatik euskeraz, ba, ze azkenaz euskeraz guretzat identitarioa da, guk hemen Euskal Herrian euskeraz egitea ba, guztiz normaltasun batez egiten dugu lan, ba, holan da, belaunaldi berrien eskutik eta ba, guztien artean lortuko dugun ba, erabilaren normaltasun batera aurrera jo.